Munduko kulturen 11. topaketa izan dugu joan den asteburuan Ordizian, Sustrai ez Blai kultura elkartearen eskutik. Larun batean, goizetik hasita, artisauek egindako azoka antolatu zuten plaza nagusiaren inguruan, eta postuak gaua arte egon ziren zabalik. Erropa, belarritakoak, orotariko komplementoak eta dekoraziorako piezak zeuden salgai. Baina baita jatekoak ere, txokolatezko bizkotxoak, donut erraldoiak. Aurtengo berrikuntza nagusia hori izan da. Aurreko edizioetan ez baita azokarik izin, eta izan duen arrakasta ikusita datozen edizioetan ere kontuan izango dute. Baina ekitaldi nagusiak iluntze gau partekoak izan ziren. Musika eta dantzari esker, plaza nagusia eta Garagartza plaza ederki girotu ziren. Valentziatik, Kataluniatik, Niger basamortutik eta Euskal Herri osotik etorritako taldeak aritu ziren. Eta plaza nagusia txiki geratu zen. Kontzertuak amaituta, jaiak tabernetan jarraitu zuen.